Edein eta Donostia Opera Prima narratiba sarien irabazleak eman dituzte ezagutzera orain ordubete. Joseba Gabilondok irabazi du Erein saria apokalipsia guztioi erakutsia ipuin bildumarekin. Estatu batuetan, Michiganen dago orain Joseba Gabilondo eta bideokonferentziaz ikusten duzuen bezala bat egin dute berarekin Donostiako udaletxean sariak emateko egindako ekitaldian. Donostia Opera Prima berriz, Xabier Altube Gasteiztarrak eskuratu du IES lerroak lanarekin. Maitasun historio bada Xabier Altuberen lehen eleberria. Sari interesgarriak jasoko dituzte irabazleek, jaso dituzte dagoeneko, ikusten duzuen bezala artelan bat eta 12.000 euro Erein sariaren irabazleak Joseba Gabilondok eta artelan bat eta 4.500 euro Donostia Opera Prima sariaren irabazleak Xabier Altubek. Saritutako bi eleberriak Erein argitaletxeak argitaratuko ditu liburuaren nazioarteko egunerako, apirilaren 23erako.